Gernika udaleko kirol patronatuak aurrez aurreko jardueren kirol eskaintzari berrekin dio. Koronavirusaren pandemiaren etenaldiaren ostean, martxoaren batean hasi eta ekainaren hogeita bukatuko diren zazpi ikastaro antolatu ditu, amasei urtetik gorako helduei zuzendua. Jon Lejarraga, patronatuko presidentearen hitzetan jakin badaki gubernika lumotarrek ariketa egiteko duten gogoa eta horrek ematen dien onura. Baina batez ere ikastaroi berrekingo diete, gure abonuetan, dino, erabiltzaileen eta langileen segurtasuna bermatzeko baldintzak betetzen ditugulako. Hori baita gure keskan agusienetakoa. Premisa horretatik abiatuta, berrogeta bi plaza jarriko dira herritarren eskura talde txikietan, sei pertsonakoak espazio zabaletan egingo dira jardurak eskolak egiteko komeni da erabiltzaile bakoitza bere kit pertsonalarekin joatea, baina erabili esean udaleko erabilia izango da. Baina erabili aurretik eta ondoren desinfektatu egin beharko da. Era garbiketa eta higiene protokoloak aplikatuko dira bai sarbidetan, bai ikastaroak egiten diren tokietan eta aldagelak ez dira egokituko. Ikastaro horietara sartzeko aukera hauek daude, eguneko sarrera 2, boste euro, amar paseko bonoa hogeta sortzikoma berrogeta boste euro, edo hieko bonoa hogeta masortzikoma amar euro. Horiek Santanapeko kiroldegian erosial izango dira. Gainera, abonatua estenak sarrera ordaindu beharko du. Jarduera bakoitzerako erreserba bi egun lehenago egin beharko da. Alde zaurretik itzordua hartzeko online plataforma bidez. Santanapeko kiroldegia udalaren webunean irubebikoitza gernika marratxoa lumo.net. Jarduera hauek egingo dira. Pilates, mantentze gimnasea, cardio box, gaf, fitness, funtzionala, irugarri nadinekoak eta baikin. Eskola kastean bi egunetan izango dira, goizeko eta ratzaldeko ordutegi desberdinetan alik eta herritar gehienen baldintzak betetzeko asmoz. Irurogeta bosturtetik orako pertsonentzako tarifak euneko berrogeta marreko deskontu izango du eta familia unitate bereko hainbat kidei ikastaroetan izena emanda daudenean, ikastaroa hasi baino lehen, eskatu beharreko deskontuak aplikatuko dira. Informazio gehiago, Santanape kiroldegiarekin harremanetan jarriz. Pederatzi lau, 6 6 0 0